Alduguko, Podemoseko idazkari nagusia daukagu geugaz, egun hon, Lander. Kaixo, egun hon. Bueno, igaz ezin izan zan, baina aurten bai zer aldatu da Jaurlaritzaren aurrekontuei bidea emoteko. Bueno, ba, guk ja, bueno, askotan esan dut gaina, azken ostiralean esan nuen legebiltzarrean, bertan, hainbat faktore ikusten genituen, bueno, ba, aurrekontuei negoziaketan sartzeko, ez? Lehenengoa, guk askotan landutako gaiak, ez aldaketa klimatikoa, emakume eta gizon arteko berdintasuna, babes soziala, bueno, ba, hiru urtetan egon gera legebiltzarrean lanean egunero, eta bueno, Jaurlaritzak erabaki zuen aurten gai hauek agendaren erdian jartzea eta baita ere aurrekontuen eztabaidaren erdian jartzea eta noski ere gure gaiak eztabaidaren erdian badaude, bueno, ba, gu sartu behar gara eztabaidara eta sartu behar gara ikustera ea ze ahalmena dagoen gai honei hauei buruz aurrera ateratzeko gauzak, baina adibidez baita ere kontuan izan behar dugu krisi ekonomiko bat badatorrela eta krisi ekonomiko honetan bueno, ba, arazo sozial eta ekonomiko asko egon daitezkeela pertsona askorentzako eta horrek lana behar zuen babes tresnak emateko aurrekontuen bueno, aurrekontuak hartuta pertsona hoientzat eta bueno, ba, bi faktore horiek hartuta lanean hasi ginen. Eta zer da, zuentzat importanteena aurrekontu honetatik lortu dozuena esango dugu? Bueno, ba, hainbat gauza, importanteena da markatutako bidea. Azkenean, oinarriak jarri ditugu, trantzizio ekologiko justu bat hasteko, oraindik lan handia geratzen da, baina, bueno, ba, hor badaude adibidez, ba, 1 milioi sustengarritasun funtserako. Badaude jarri ditugu oinarriak, bueno, ba, bortizkeria matxista jasaten duten pertsonen babesa hobetzeko eta baita ere hainbat bueno, gauza edo datu gehiago izateko etorkizunean babesa hobetzeko zaintzak banatzeko gizarte osoan korrespontsabilitatez eta hor estrategia bat sortu ingo da eta noski ere badirua bermatzeko errentaren 4%-aren igoera nahikoa ez dena, noski ere, gehiago nahi genuen, baina negoziaketa baten barnean, 4%-honek suposatzen du, pertsona askok, bueno, ba, igoera bat izango dutela, milaka pertsonek igoera bat izango dutela, beraien diru, oinarrizko diru sarreran hilabetero, eta baita ere, noski ere, hezkuntza publikoan lortu ditugun akordioak alde batetik azpiegituren inguruan 10.000 lortu egin ditugu bueno, ba, indize sozioekonomiko basua duten lekuetan eta beste aldetik aurreskolen matrikularen murrizketa. Dabagala kritikak jaso dituzue, duda barik, baina batez be, Elkarrekin Podemos barruan ezkeran hitza kalde batera egin dau eta dino azken baten atzoko berbak dira, ez da? Aurrekontua ez dala aldatu, eta eurak ez dirala aldatu. Arriskuan dago koalizioa? Ez, bueno, hau sortez, erronka bat izan da, noski ere, beti barne eztabaida politikoak erronkak dira, baina lortu egin dugu konsensus eta akordioaz bakoitzak bere posizio politikoa erbatea. Beraien posizio politikoa, ezkeranitzarena, errespetagarria da, eta ahalmentzen die beraiei, bueno, beraien iritzi politikoa emateko aurrekontu hauen inguruan gehien bat, bueno, ba, fiskalitateari buruz hitz egin nahi zutelako, ez? Eta bestaldetik, ez zuen ekiditzen, bueno, ba, talde beste, bueno, geratzen zen ziren taldekideak, negoziak eta batean, sartzeko, gobernuaren beharrak, bi astentxo zirelako bakarrik, nahiz eta beratziak lortu. Beraz, bueno, ba, horrik lana ekarri du, baina nizte dut indartu egiten dugula koalizioa, erronka baten aurrean izan garelako, eta erronka hau, bueno, ba, ondo eraman dugulako aurrera. Gasteizen be aurrekontuak azkenean, Eusko Alderdi Jeltzalea da PSren gobernua, Elkarrekin Podemos egaz, Podemos
eta Elkarrekin Podemos estrategia aldaketa baten dago, osan nahi dut Madrilen be, ba, orain dala hile batzuk ezin zana lortu da, PSOEren eta Podemosen artean, Unidas Podemosen artean akordioa, estrategia aldaketa baten barruan dago. Bueno, nik uste dut, hausnarketa estrategikoak Podemosen barnean, bai estatuan eta bai Euskadin jarraitu behar duela oraindik eta bide definitibo bat markatzeko. Baina argi dago bide berriak irekitzen ari garela gure lan egiteko eratan. Eta horrek ba, nik uste dut, faktore bat kontuan hartzen duela eta da, geure botanteak ikusi behar dutela erabilgarriak garela, bai beraientzat eta bai gizarte osoarentzat, eta ikusi behar dutela nola jendearen bizitza aldatu dezakegun egunerokotasunean ikutu daitekeen era batean, eta nola horrek ez ditu kontraesanak herri proiektu alternatibo bat aurkezteko, kritikak egiteko horrelako bidea jarraitzeko, baina geure influentzia argi eta garbi igotzen ari da. Politikan, geure pisua igotzen ari da. Politikan, euskal politikan, eta estatu mailako politikan. Orain dela lau urte, alternatiba izateko aurkeztu zinien hauteskundetara, esan leiteke aportxu bat ez dakit ikusi dozuela Podemos, Elkarrekin Podemos zer izan leiteken eta orain beste bide batzuk behintzat aztertu behar direla edo alternatiba izaten jarraitu nahi dozu. Bueno, nik uste dut guk herri proiektu alternatiboa beti izango dugula, mai gainean, hori delako geure bidea markatzen duena eta geuri ideia politikoak ematen dizkiguenak, ba, adibidez, hori aurrekontu batzuetan proposamenak egiteko, ez? Eta horrek hori herri proiektu alternatibo batetatik dator. Ikusi duguna da, geure influentzia politikoa edo indarra izateko, baina baita ere gauzak aldatzeko, gizartea transformatzeko, jendearen txatu bekuntzak lortzeak, ba, denbora asko dakarrela, lan handia, pazientzia, momentu politikoa oso desorekatua dagoela, eta gauzak egun batetik bestera aldatu egiten direla, ez bakarrik Euskadin, ez bakarrik Estatuan, bezik eta Europan edo munduan, eta horrek ere, adaptazio ahalmen handi bat izatera behartzen zaituela. Orduan, horrek ere badira, instituzioetan lortu ditugun ikasketak, ez? Madrilera begiratuko dugu, momentu honetan akordioa dago, PSOEren eta Unidas Podemosen artean, baina hori ez da nahikoa, azken baten, gobernua eratzeko, presidentea egiteko, eta batez be, aurrera begira gobernetan azteko bez, alderdi politiko guztiekin hasiko dira sozialistak berbetan, hasita dagoz, Pedro Sánchez baita autonomia erkidegoetako lehendakariekin be, Kataluniako auzia dago hor, zein da bidea, zelan lortu alda gobernua, eskerragaz akordioa egin nahi da, beste bideripe ez dago, zelan ikusten dozu Lander kontua, ze aukera ikusten dozu? Beno, nik aukera handiak ikusten ditut, ia dan lana motela, egin behar dela, diskretua, baina hitz klabea honetan elkarrizketa dela, ez? Eta ia da momentu honetan, eskerrarekin elkarrizketak badaudela, gobernuak badituela, baina ez bakarrik hori baizik eta gaur azten dela lehendakariekin edo presidentekin erronda, eta horrek gehitzen dio elkarrizketa plus bat gobernu konformazio oneri, baina baita ere, hainbat alderdiei ireki zaie, baita ere, guztut gaur izango dela diren alastra eta Euskal Herria Bilduren arteko bilera. Beraz, hor Pedro Sánchez hasiera batean, bere fokoa eskerran jarri zuen, eta hor bide bat ireki nahi izan zuen, nik uste dute argi dago
ez Kataluniako auzia baizik eta lurraldetasunaren auzia eztabaidan egon behar dela momentu baten edo bestean. Hauteskundeek argi demostratu egiten digutelako lurraldetasuna oso presente dagoela eztabaida politikoan eta ez bakarrik hori baizik eta kongresuan ikusten delako sartu diren talde politikoak ikusita eta beraien indarra ikusita. Orduan, bueno, ba, aurrerapenak ematen badira, nik uste dut ere PSC-ek izan duen kongresua azken asteburu honetan, Mikel Iceta indartxu ateratzea, berak beraien bueno, kongresu horrian atera dituzten hobekuntzak, adibidez lurraldetasunaren inguruan horrek ere lagundu egingo duela, bueno, ba, Pedro Sánchez bultzatzera Katalanekin elkarrizketa kanal irekiago bat izateko, baina ez da kanal bakarra izan behar eta dirudienez gutxienez hori bide honean egiten ari da. Lurraldetasuna aitatzen dugunean ez dakit ematen dau ba bueno, lurral Espainiako egituriari buruz berba egiten dugu. Baina azten bagara gauzak apurtxu bat ikutzen, ba segurutik Katalunian dagoen arazoa, Euskal Herrian dagoena edota Teruelen dagoena, ba ezberdinak izango dira segurutik. Bai. Horri barriro be kafea danentzat aregaz erantzut behar zako, edo ematen dau ostara be erantzuna apurtxu bat orokorra emon nahi dala, eta zelan ikusten dozu? Nik uste dut, laster dela ikusteko erantzun orokor bate eman behar zaiola. Guk beti planteatu dugu lurraldeen erritmoa estatuan asimetrikoa izan behar dela. Eta bakoitzak bere bidea hartu beharko duela, bere eztabaida bidea, bere erabakitze bidea, eta bueno, ez, horretarako badago eredu federala edo eredu konfederala. Argi dago Katalunian eta Euskadin dagoen arazoa, ez dala berdina Teruelen dagoena baino. Baina kasu batzuetan beharrak ere kointzitu egiten dituzte. Nun behira, Katalunian badago, bueno, ba, identitaten nazional bat, Euskadin badago, ere, naziotasun bat, baina adibidez, ba, finantzatxari buruz hitz egiten dugunean, Euskadik ez du arazo hori, o eztabaida hori, kupoaren eztabaidaren barnean ematen da, baina beste lurralde guztiak badute, ez, finantzatxaren banaketaren inguruan. Naiz eta arazoak desberdinak izan, naiz eta errebindikazioak desberdinak izan, batzuk errebindikazio nazionalak dira, beste batzuk errebindikazio regionalistak, baina arazo berbera jartzen dute maila gainean. Estatu zentralak ez ditu erantzunak ematen lurraldeen beharrei. Bat kasu batzuetan behar nazionalak, beste kasu batzuetan behar ekonomikoak, beste kasu batzuetan azpigitura beharrak. Nik ez ditut parekatu nahi arazoak, baina argi dago estatuak ez duela erantzun kapazitaterik ez bakarrik arazo nazionalekin, baizik eta beste motatako arazo batzuekin maila lokal edo eskualde mailan ematen direnak. Eta horrek ze sortzen du? Bueno, ba, Teruel sartzea kongresuan, Kantabroak ere PRC mantentzea kongresuan, Kanariasukoak orotako kongresuan, eta hori, ba, beste handiak diren alderdien taldetik kanpo oraindik ere 40 diputatu izatea. Bertora etorriko gara, aitatu dugu estatua eta estatuak ez dutzela emoten erantzunik, ez? Ba bueno, lurraldeen behar izanei Euskal Autonomia Erkidegoan estatus barri baterako lana, baina momentu honetan, ez dakit, kanpotik begiratuta behintzat emoten dau geldirik dagoela eta olako nagusia ba, arazo nagusia edo auzi nagusia erabakiteko eskubidea dela. Hain gatza da horri buruz ados jartzea. Zaila da. Baina, bueno, egia da erritmoa motela dela eta adituek lan handia egin dute. Eta nik balorean jartzen dut adituek egin duten lana. Azkenean, gehiengoko testu bat ekarri duterako. Segurenik, lan hau ba, urrengo legealdi arte ez du intentsitate askorik hartuko.
nezituko agulako denbora askorik gehiago egiteko. Baina argi dago, ba, erabakitza eskubidearen eztabaida hor badagoela, eta harri bat badela, gutxienez estatutu berri bat izateko. Gure ustez, eztabaida horrek ezin du blokeatu ezta akordio estatutariaren bidea. Eta horretarako aurkitu beharko ditugu bide alternatiboak eztabaida hau izateko. Lehen bere momentuan guk ja aurkeztu genuen proposamen bat, bi mai izatea, bata estatutuaren inguruan eztabaidatzeko eta beste bat ebakitze eskubidearen inguruan eztabaidatzeko. Eta bi urte beranduago, proposamen hori egin genuen duela bi urte. Bi urte beranduago frogatu eginda bide hori, bide oberena zala lan hau egiteko, gaur arkitu garelako erreforma estatutario proposamen edo proposamen batekin nun erabakitze eskubidearen inguruan ez dago akordiorik. Pardon. Ba, arkitu garko ditugu desblokeo mekanismo alternatiboak. 2023ko uste dut esan dozula zeuk estatu hori da. Bai, edukiko dugu lehendakariak esan eban orain dala urte batzuk erreferendumam laster egongo zala esan nahi dut. Bakit zeure berroen preso izango zara emetik urte batzuk barru. Urte batzuk barru esan behar dut bargaia zute, baina optimistegia izan nintzen, baina 2023 arte geratzen dira 3 urte. Eta balaukagu oinarrizko testu artikulatu bat, pixkat hobetu igual berdena edo ez hobetu, ona delako, nik uste dut testu ona dela eta oinarri oso ona ekartzen duelako eztabaidarako, baina igual pixkat adaptatu egin behar da legebiltzarrean sartzeko era batean edo bestean. Eta hartik aurrera ba, prozeso legegile bat badugu bi urtetakoa edo urte terdikoa. Bueno, nik uste dute lortu daitekela, hiru urtetan. Bueno, justu, baina nik uste dut lortu daitekela. Erto da, ba, itxarapen horregaz geratuko gara. Lander Martínez, Podemoseko alduguko idazkari nagusia eta Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkideak.